Igeriketa egiten hasi zen txikitan, ostean etorri ziren triatloiak. Korrika egitea be gustatzen xako, baina benetan betetzen dauena ziklismoa da. Azkeneko urtean UCI mailan lehiatu ostian, laboral kutsaren elastikoarekin, Ainize Barrainkua Aretxabaletarrak kirol profesionala alde batera utzi eta ikasketetara bideratuko dau bere eguneroko jarduna. Doktoretza ataratzen dabil. Bueno, Ainize, heldu da, ez dakit izan ziklismo profesionala, baina bai goi mailako ziklismoa jareteko momentua. Ze sentimentu dakotzu edo ze barrutik zer darabilzuen? Ez da, bastante kosta jaten erabakia hartzea, asko disfrutetan egon eukidot, suerte asko eukioten taldekidiekin, eukioten estafakin, eta azken urte hau bereziki politxa izen da ez, taldiagatik, eukioten karrerengatik, eta erabaki hartzea asko kosta jaten horri dana iukoin mirontzarako ez. Eta azkenin badakizu, aurten doktorautza tesisakin hasi binintzen, eta gure nontzan horrei lehentasuna emur, horrei denbora asko dediko hori ondo itxeko, eta banak isen azkenien ezin neuela maila hortan lehiatzen jarraitzu, bestia ondo itxia gure banagoen, eta beste gauza batzuk ingure baldin banagoen ez. Behin erabaki hartuta, bakit faltan botakotela, eta faltan bota dut ez, ikustotenien ni ekipokoak haziela entrenetan, eta hori dana, eta apurtxo bat, nostalgia ez zela begiratzen dozu, baina oso gustora nau tesisa itzen. Ikasketak lehenetxi dituzu, eta hori askotan pasaiten da, ez da? Akaso gehixau emakumezko kirolarixen artian? Ohitura gehiago dauela emakumietan, konpetizioa eta kirola uztartzean asuntori gehien bat profesionalki kirolaz bizitzeko aukerak askoz murritza bat dielako, ez? Eta nire ustez realidade hori bizio eta konstiente gara realidade horrena, eta horregatik zu badakizu euneko handi baten, ez zarela biziko hortaz, oso top, kirolari oso top izen bizarela hortaz bizitzeko ez dagoelako azpiegiturarik. Orduen, realidade hortaz konstiente, nik uste gehiengoa dela konpetizioa eta ikasketak uztartzen dagoena, eta igual mutietan begiratzen bozu ez, adibidez, amateur mailan, igual ez da horren besteko konpaginazioa eta jente gehiago da ikasketak izten dagoena, badakixelako, badauela aukera zabalau bat, ez igual oso zabala, baina baibentza zabalau bat, eta badauela aukera bat, ez, badauzelako talde euskaldun asko pro-konti mailan, konti mailan da zenak, eta badaukilako abentzat aukera bat urte batzuk profesional mailan itxeko, baina nik uste dut guretako utopia bat dala, kasi hortaz bizitzea orduen beti uztartzen dozu. Azkenin jarin biozu eta bizin bizara. Eta orduen, heltzen da puntu batera egoerak erabekitzen dagoela, ez? Naiz eta zuk hartzen duzun erabakisa ezke egoerak baldintzatu itxen duzu. Igeriketan hasi zitzen eta emakume guzti mailan bukatu duzu. Bilakaria nola baloratzen duzu bilakaera hori edo piztinan hasi, baina benetan ziklismo esan zure afizioa, zure gogua? Ez da, nik uste beti guztau jatela kirola itxea orokorrien ez, eta txikitatik indot kirol pila bat, proba dut danetik. Eta garai hartan, kuadrilako batzuk apunta ginen bastante igeriketan, eta ongitzen urte batzuk igeriketan, gero ni pila guztau jaten igeriketa, eta orduen loinan egon nintzen entrenetan. Nire aita triatloiak itxen zeuzenez, eta beti neukonez ez dakitzu gogoa probetako, esan nintzen, aita, proba bio triatloi bat, eta inaben triatloi bat, orduen, erabaki neuen, aloinan igeriketan entrenetan iztea, eta triatloia probetia, eta itxen neuen triatloia, baina pixkat, zelan kirola itxen neuen nire egunerokotasunen, gero parte hartzen neuen triatloietan. Eta egiz esan, bizikleti ez jaten asko guztetan, bastante sufriuten neuen bizikletan, eta bastante behartu binoen nire gura bizikletan igiltzeko, baina egon zan uda bat, hartu nuen bizikleta, venga, buelta aten mundiot, eta gustora, eta aurrekoen berriro, eta hori. Eta urte hortan bastante ondo ibili nintzen triatloietan, eta sartu jaten gogo hori, asko ikusten naben txirrindularitza, asko guzta jaten, eta zan naben, proba bingot.
eta Gipuzkoa Giberrik egun zuzten aukeria probetako. Lehiaketa oso onak eta kontrario oso onak bai, Ainize. Bai, mundu mailako kirolarizekin, bai. Izan leke amets bat betetzeko aukeri eduki duzula gainera? Bai, nik uste hasi nintzenean ez nauen helburu horrekin. Gusto betxo jaten asko ikustea eta beti neukonez, kuriosidadeari zeizengo da hor egotia eta lehiaketea bera asko guztea jaten eta disfruta betxen neuen, entrenetan ez jaten kostetan bape urtetze, disfruta betxen neuen. Eta nik eixen bat inauen horregatik, azkenin kirola itxen neuenez eta pixkat uztartzeko eta ondo pastan neuelako, jentia ezautu, bidaiatu, betzeta jaten politxa eta gero pixkat izen zen, sorpresa bat bezala, nik konsiretan dut izen dela premiso bat bezala horregotia. Eta bai izen da oso gogorra, baina ez daukote sensazio hori gehiago da, egonaz bueltan, egonaz Donostiako klasikoen, egonaz Durangoko klasikoen, eta gehiago da horre egonazelako ilusio hori, oroitzapen on hori geratzen jatena. Faltan botako duzu olako maila baten egotiak eskatzen dagoen zorroztasuna, entrenamenduak, elikadurak, planifikazioa? Ez, dut uste. Nuste bastante persona disiplina dianaz, azkenen uztartu alizeteko karrerak eta kompetizioa bastante disiplina aukiotena eta bastante ondo antolatzen dute eguna, lan inalizeteko eta beti hartzen dut arte bat kirola itxeko. Karasi Erostarbek, oinatiarrak ziklismoa jare benien esan zoztan, hemendik aurrera disfruteko bela ziklismoaz, baina beste modu batera. Pentsatzen dut, zube iritzi berekoa zariela, ez? Bai, ez da, nik beti disfrutau dut bizikletan urteten nintzen bakoitzen entrenetan, egun batzu gogorra bat dienak ez, baina nik beti esan dut ninguela txirrindularitan disfrutetako. Behartuta badauzela beste 1000 behar bizitzan, eta hau ez nagoela hartu behar bat bezala, etzan hona niretzako, ezan nire bizitzako lehentasuna, eta orduen izen bizala zer disfrututako eta ondo poaztako. Eta egisa da, egun batzuk dauzela gogorra dienak eta azkenin karrerak daukotzu eta zure buroi pixka gogorrin biotazu, venga, ostras, hau ataren biot, ez? Eta oin igual da, urtete zara eta tranquila usaz, eta urtete zara despejetan, eta bai da pixkat beste jarrera batekin hartzen dozula, baina nik uste, igual modu ezberdin baten disfrutetan dozu, baina nik uste beti disfruta dutela, bizikletan urtena zenien, eta oin igual, ez dutela aukiko ez, gogorrin bier hori, edo ez, beti zengo dela, behitu gaur ez gure, ez dut ingo. Egisa dana da, etxean ziklista bat eukitea, oin tokako zatzu sufritzea beste modu batera. Nik uste, barruen egon zarenien, badakizula zer dan dagoena. Zure esku dago, ez da, barruan zozenien. Eta gero ikusten dozunien, eta dakizunien pixkatzea arrisku da zen, eta ez da, bi aldetara, ez? Igual jentiak gehiegi ezageretan dago igual ez, edo preokupazio gehiegi dauko euki aldau ez, ez jakintasun horregatik, eta onerako, txarrerako ez, badakizu pixkat zer dan hori, eta igual momentu konkretu batzutan zuk ikusten dozun arriskua, beste batzuk ez da ikusten, eta beste momentu batzutan beurak ikusten da igual arrisku batzuk zuk ez dozunak ikusten, baina egisa da asko, ez da sufridu, baina asko arduratzen zarela ez, eta zazuela aberrestan jausten, aberre ondo datorren, aberre ondo urtete jakon, aberre helburua betetzen dagoen, eta nintzate oso urduri egoten azkarrerak ikusten, igual naixot barruen egon, ikusten egon baino. Beste kirol batzuk, esan dozu, tartia dakotzun benetan betzat kirola egiten jartzen dozula, eta hor, aitxabe bide lagun neuki dozu, triatroietan berakin hasi zitzen, eta adibidez, Bebia Donostia berakin indozu. Bai, 6 bat aldiz zindou, eta, egisa zen bere etxeen ikusi goten ez bera triatloiak eta indauela, horren motibo honin joela pixkate triatloiak hartzera, eta ondorioz ez, bizikletan aztera, eta nire ustez, nire bi gurasoek beti bultzatu duzko etxeen bultzatu edo errestu gauza guztiak kirola itxen jarraitzeko, ez beti azpimarratuta gure lehentasuna diela ikasketak eta, baina beti bultzatu duzko eta beti gustatu izen jake, gu beti dana uztartzea kirolakin eta nik uste dut
hezkuntza parte hortatik kirol hezkuntza oso ona emun duzkuela, eta oindala gutxi, justo nire aitakin horrena ineuen berbat, esan nintzen oso eskertuta nagoela, ze bai fizikoki, gai zaela kirol ezberdinak itxeko gaitasun fizikoagatik, baina badaukozula disiplina ezberdinetan teknika minimo bat disfrutau alizeteko eta ondo inalizeteko. Ordein oso eskertuta nago, erreztasunak emun duztielako kirol hezkuntza hori jasoteko, kirolak emuten dagoen balore guztiekin. Atzera begiratu beharko bazeke, zela laburtuko zeke, ez dakit, ziklismoan emundako urte honeik? Galera zaila. Ja. Ez da egit. Esango nuen bidai bat. Eta nik uste aspektu askotan, izan dela hezkuntza bat. Aspektu askotan bai gaitasun fizikoa behiratuta, bai psikologikoki, ez da egit, persona bezala nik uste ezin nazela bebai. Bueno, hasieran komente duzu, bereziki azkeneko urtia, gozagarri izan dela, blokiduzulako lagunak, estafa, taldekideak. Horra, nik akaboteko, ez dakit, oparitxo bat edo dakot. Apa, guapa, zer esan. Plazer bat izan dela aurten zurekin taldia konpartitzeko aukeri auki izena. Eta horrekin batera bizi izan dagoen momentu danak, bai onak, bai txarrak, superpolitxa izan dela. Eta beste barik aurrera begira badakit kilometro asko itxe jarraitzuko zula errepidean. Orduan horixe elkartuko gara errepidean. Eta momentu hon txar eta danetariko horreik bizitzen jarraituko gela. Haupa inize, zuretako bukatua txirrindularitza lotutako etapa hau, baina zorionez zikloa bukatiak ez da esan nahi horrek ekarri oskun momentu eta harremanak alde hori atera geratzen dienik. Ziklo hori, jarraituko, pozik nago, zu bezalako bertona bat, ezautu izan ez, bizikletia jasker eta jarraituko elkar ikusten, bizikleta gainean, bizikletatik kanpo. Labur bilduta, zara librauko nini kadarra kopiaz. Besarka bat. Eizen iritsi da zuretzat txirrindularitzai lehiak eta atletientzat agur esateko ordua. Badakit alare jarrituko zuela bizikleta gainean, bai aitakin, bai Mikelekin, bai lagunakin bizikletan ibiltzen. Eta, esan niretzat oreoa eta plazera handi bat izan dela zurekin partekatzia azken urtea txirrindularitzan, eta zure talekide izatea. Muxo handi bat hemendikan, eta hoendikan julen dani afaian zei gaude. Zer esan dezaket, pertsona bezala, gertuko jendean ezautzen dugu bezala, hainize laguna da batez ere, beti laguntzeko prest dagoen pertsona, txirrindulari moduan. Espainiako itzulian lehenengo etapan demostratu zuen indar eta barruko kemen hori, lehenengo kilometroetan gelditu zen, oso etapa gogorra izan zen, oso azkar urten zen, ez zuen sentsaziorik gorenak izan, baina etapa hau da amaitziak hil bakarrikan 120 kilometro faltan helmugarako, benetan, kasi sinistezin zentzan, ez da? Benetan esan dezaket, nirakaten esperientzia txirrindularitza munduan, oso ziklista gutxik transmititu zidan sentsazioa transmititu zidazula.